Eskerrik asko. Benetan, geneukan hemen ideia batzuk, gurutxetan eta eskolan eta Helenak ere haien batzerdak nolakoa diren, baina ematen duia denbora bukatzen ari dela, beraz, Ulibarrik 15 urte bete ditu, hemen daukagu 4 hizkuntza normalkuntza arduradun, eta Ana, Ulibarri programari zer eskatuko zenioke? Ez dut ezer esan, oraindik. Momentuz ikusita entzun dugu hor krisi... Zer? Ez, krisialdian dela, eta nik uste gutxienez daukaguna mantentzeko, ez? Eutxi daukagunari, eta batez be nik uste orain begira da, nik uste urte askotan egon dela ikasleengan, nire bintzat ez dakit da nire kezka, baina irakasleengan, nino torre, eta horrei begira eta horrei baliabideak eskaini, eta gogoetak puntuak ere edo gogoetak ideiak helarazi, baina momentuz daukaguna ez murriztu. Horre eskatuko nuke neu. Nik horri antxiko nioke agilean beste bide lagun batzuk ere bilatu behar ditugula. Hemen txanda pasaintzai denbora juntza egulako, beste gauza batzuk esan barriten, baina leheno ondua ezik eta zikloko norbait. Eta uste irunaldian ere, aizeatela enpresetan eragin nahian, praktikaldien bar dutena ikasliak, pixka bat ingurune hori euskalduntzeko eta bar. Agian ikastetxeak zuzenean izan ordez, ez da hola gaizki, baina izan liteke lagungarri horrelako foro handi bat, horrelako erakunde mailako beste bide lagun batzu bildatzea enpresen artean, enpresa elkarten artean, edo ni zer dakit, beti kejatzea, ni bentsat asko zutzen naiz, ikusten jutenean gure kirolari edo jende famatu ETB-en euskera zitziten, da gero erdera esaldi berian, ez? Agilean, ETB-tik ezin baldin bada, agilean erakunde bidetatik, ez dakit, errealak edo atletikek bazkate, ez ben bai euskarari helburuk eta gozak, agilean beste bide batzutatik bilatu, euskarari prestigioa eta beste oihartzun bat emango joten beste bide lagun batzuk, ez? Hori ere interesgarri iruditzen zait. Arantxa? 3 hitzetan, baliabideak ez gutxitzea. Dirua, formazioa, orduak behar ditugu. Bale, eta nik esango neuke, Ulibarri diskatzen dutatela, oinarte erakutsi da ben hildo berritzaile honetatik jarraitzu daixen, ze kontuen euki biou, eta eskako astu bihar, 21. mendeko ikaslia dauzkagula, eta gizartia aldatzen daian enean, eskolia aldatu behar dela, eta euskera gure helburu izanik importantia dela euskera hau zela boltzatzen duen. Eskerrik asko. Galdera batzuk heldu dire, baina besteek esan dute bezala, ulibarri.info sartu eta erantzunak hor aurkituko dituzue. Atera hala entzungo duzue Salvadorrek idatzitako bertso batzuk eta Mikel Laboak kantatutako bertso batzuk, ze berak esen hizkuntza normalkuntza arduraduna, baina esaten denean arduradun batek burua, eskuak eta bihotza izan behar duela, berak Salvadorren bere aholkua edo eman zigun. Beraz, eskerrik asko eta hemen kanta entzungo dugu. Linguistika aipatu du, nik uste garrantzitsua dela, azkenean jendean garaino iristeko, gauzak esateko soziolinguistikako kontzeptu oinarrizkonak eta soziolinguistikan jantzita hotia, eta gero gaur egun inolako zalantzai gabe ikateetan, behintzat beldurrik ez dut ordan nagailua izan gainontzian, gaizki xamarlaka. Eta hau dena esan dut eta pentsatuko ezue, hau dena esan dut, eta neurri batean, tekniko ideal xamarra, ez? Nik nire buru ez dut hemen erabat definituta ikusten, baina batek iten ditu hankasartetatik ere ikasi iteu. Eta pentsatzen detena ideala izan zitekeena, botaet. Jarraituko dugu, beste ez dugu bukatuko. Ana, zuen institutuan adibidez nola egiten da aukeraketa? Badakigu zen nolako zaguarrek esan behar dituen, baina orain aukeratu behar dugu, bilatu behar dugu pertsona hori. Nola egiten duzue, nork aukeratzen duen, nola ematen dan erreleboa? Gauza bada, zen ikusita zenolako irizpideak aipatu dituzuen, batzutan, aukeraketa oso horreza izan behar da, zen ez dut uste hor bat baino gehiagorik egongo denik, ez?
Urrengo egingo dugu. Baina, bueno, egia da batzutan beharrak direla, ez? Osa, hain zuzen ni fisika eta kimikakoa naiz, ez pentsa, eta hartu nuen euskerako mintegiko inok nahi etuelako. Bai? Orduan esan nahi dut horre lehenengo ez dakit inkoherentzia edo, bueno, edo alegina be. Zelan egin behar da? Jo, pues, nik uste egon behar dela alde batetik horre jarraipen bat, bai? Eta gero sintonia, zelan egiten dan? Pues gurean egia da bakarrik egin dela bitan, batez bezu joan zinenean, ez dakit horre ja astu indozun, ez? Orduan izan zen batzorde kideen artean erabaki genuen, ez? Eta bueno, pues bat zuzendaritzako barruan zegoen, ezin zuen, beste batek beste proiektu batean zegoen, eta bueno, azken finean izan ziren pizka bat beharrak, ez? Egia da, pues nik uste, hombre, guztiak ez, baina batzuk, ninot, zuzendaritzak eta klaustroren babesa nolabait izan banuela, bai? Bueno, ez dakite oso ordenatua, baina iniziatiba duna edo behintzat pizka bat saltzero nintzen, orduan, badauz gauza batzuk momentu horretan, eta bueno, gurutzetan geunden ere, orduan gauza, ez dakit ez, listoia zegoen oso altu, ez? Baina nik uste izan behar dela pizka bat hori lehen komentatu dudana, jarraipen bat gutxienez ezagutzen, aurretik ezagutzen dula nondik nora doan, ez? Pues eske Ulibarri ez badu ezagutzen zelan egin behar diren edo institutoko edo zentruko traiektoria horre ez badu ezagutzen, naiz eta intentzio oso naizan, pues eske lehenengo urtea galduta emango du, nik uste, bintzat, edo igual hor oso azkarra dela, ez? Orduan, proposamen moduan edo pizka bat horre errelebo ideala topatzen, bai irizpide bat izan ziteken, bueno, batzordekidea izatea aurretik, eta eraberean ere, teknikari lana usten dionak, bai, jarraitzeko urrengo urtean, batzordean, nolabait, akuilun moduan edo lagungarri, ez? Nik ere ez dut ikusten, badakit horre jarraipena ona dala, zen ezken finean guztioi ematen digu soltura, erosotasuna, eta bueno, eta jantzitago gaude, ez? Baina gero ere, vitalizio izateko nik arriskua ikusten dut, ez? Alde batetik haize freskoak oso ondo datorre leku guztietan, eta nire zentroan behitzat edo nire egoeran ikusten dut urte batzuk horre pasatzen dutenean, eraginkortasuna galtzen dela. Azken finean, ez dakit ondo edo txarto, baina egiten dituzula gauzak, aurkezten dituzula proiektuak, tendozu rutina baten sartzen zara, eta orduan azken finean rutinak barruan integratuta daukaguna, batzutan ez gara kostienteko resistitzen dela eta hor gauzak egiten direla, ez? Orduan, burokrazia, igual oso ondo funtzionatuko da, baina egunerokotasunean nik uste eraginkortasuna galtzen dela. Orduan, nik ez dakit oreka, ez? Ez da horre eskapatzeko, baina oreka horre jarraipen bat eta vitalizio izan barik. Ez dakit horrela horre proposatuko nuke. Beste aukera bat ere izan daitekela, bueno, 4 urtean behin, Ulibarren arabera 4 urtean behin, egiten dira horre 4 urteko proiektuak, ez? Orduan, horrek sasoi horrekin ere, igual, izan daitekela egoera, ez dakit egokia edo horre aldaketa egiteko. Baina, bueno, hori ere tokian tokiko egoerak eta baldintzak, ez? Bale, eskerrik asko. Badaukagu hizkuntza normalkuntza ardurauna, badakigun orden, eta orain jakin berko genuke, ea zentzu dire bere funtziorik garrantzitsuenak. Ea zuen ustez, zentzu dire normalkuntza ondo bideratzeko estrategiak. Zentzu dira, topatzen ditugun zailtasunak geure lana borobiltzeko, eta egon badago ere, ez da, zerk errazten du bidea. Miren, adibidez, eskolan nola egiten duzuen kontatuko diguzu? Bai, bueno, gure kasuan, lehen esan duten bezala ekintza soltere horretatik hizkuntza proiektu global hortara abiatuz, nik uste teknikari xan lan izango litzakiela, txertatze lan hori bultzatzea, bai.
Ulibarriko plangintza, euskuntza proiektu horretan txertatzen laguntzia. Eta zer egin behar dugu hortarako, euskuntza proiektuan euskara presentzia bermatu behar da. Alde batetik ikasketa hizkuntza bezala, helburua izan behar da gure ikasleak euskara ikastia, baina tresna bat bai da. Gure ikasleak tresna hori erabili behar dabe, eren ikasketak eitzeko, eta orduan hor, metodologia hartzen da, ahoskotasunaren edo hizkuntzaren lanketa, eta gero bestetik harreman hizkuntza be. Ikuspegi emozionala lehen entzun dugu, horre gure ustetan asko zaindu behar den arlo bada, ze gure hizkuntza minorizatuaren egoeran, ikaslien jarrerak ero bizipenak ero ez die berdinak eta batzutan ez da berabiltzen, baina ez dakigu zergatik ez da ben erabiltzen, zailtasun dauken, zela senditzen dien. Orduan horren azterketa bat eitxia eta horren lanketa bat eitxia beharrezkoa da. Ahozkuntzaren lanketa, gure kasuan bi modutan eitzen dugu, alde batetik bereziki tailer batzuk antolatzen ditugu hizkuntza lantzeko, 3 hizkuntzetan, baina euskara betartian dago. Eta beste gainontzeko gela barruan, beste gainontzeko arlo guztietan ahozkotasunai inarra handixa emoten dut zau. Eta orduan asko bultzatzen dugu adibidez ikasketa kooperatiboaren bitxartez eitzen dien dinamikak horrek azkenian hizkuntzaren erabilera bultzatzen da belako. Edo matematikan problemak ebazteari emoten dut zau garrantzia handixa, horbe matematika ikasiz gain beste euskera erabiltzen da belako. Edo zein ekintza planteatzen danean oin adibidez euskararen egunerako lelo lehiaketa badauku planteauta eskolan, hori ez da izan bakarrik ala benga lelo bat, ez lelo hori sortzeko teknika kooperatibak erabiltzen ditugu, azkenean erengan eztabaida bat sortzeko, eren artean behin da berriz hizkuntza etengabe erabiltzeko. Beraz, hori da, bermatzia dinamikak erabilera bultzatzen da ben, dinamikak eta proposatzen ditugu. Azkenean, euskera egunerokotasunean tresna naturala bihurtu dein, ez? Eta horretarako, uste dugu garrantzia handia daukala lehen esan duten irakaslien artean eitzen ditugun gogo eta saioak, alde batetik irizpideak bateratzen ditugulako eta bestetik klaustrokideen artean hartutako erabagisak badadakigu danok inar gehiago daukela zuzendaretzatik edo beste nun betxiti datozena baino. Gero gakuen artean, euskara, ez dakitxela doian, abia. Gero jarraituko dugu. Bakarrik esatia hori, euskara esanguratsua izatia eremu guztietan eta komunikazioan oinarritutako didaktika erabiltzea. Hizkuntza bat erabiltzeko dela eta horretan oinarritutako didaktika. Eta gero elkarbizitzari garrantzia eman. Bai, jarraituko dugu. Duela 15 urte Ulibarri sortu zen, baina duela 15 urteko ikastetxeak eta gaur egun ikastetxeak oso desberdina dire. Gaur egun oso arrunta da ikastetxe batean elkarbizitza, agenda 21, kalitatea, hizkuntza met delako hori, berrikuntza eta formakuntza proiektuak, gero heldu zen ebaluazio diagnostikoa, hobekuntza planak, hobekuntza planen hobekuntza planak. Eta arte horretan daukagu hizkuntza normalkuntza proiektua. Nola elkartzen da, eta benetan nik uste dut oso importantea dela, ze da momentu honetan ikastetxe guztietan daukagun lan bat edo. Nola elkartzen da normalkuntza proiektua ikastetxeko beste proiektuekin. Lehen aipatu duzu hemen hezkuntza proiektua, hizkuntz proiektuak eta saiatuko gara apurtxo bat hori azaltzen. Orduan Arantza, nola elkartzen da normalkuntza proiektua hizkuntz proiektuekin? Zer da hizkuntz proiektua? Euskara eta euskalduntasuna ardatz harturik ikastolan lantzen diren hizkuntzen irakaskuntza eta erabilerari eta euskararen sustapenari bereziki dagozkien alderdiak biltzen dituen markoa, lan-tresna. Hizkuntz proiektuan hizkuntz plangintza ere bada, ez?
Hizkuntza bakoitzak ikastola barruan dituen funtzioak eta hartzen dituen eremuak definitzen ditu. Baina ez hori bakarrik, hizkuntzen trataera bateratua eta beste arloan hizkuntz beharrak ere definitzen ditu. Eta bada ere normalkuntza plana. Lehen esan duan moduan, euskara eta euskalduntasunean ardazten da. Euskararen sustapenari begiratzen dio bereziki. Eta bada ere dokumentu bat, non hartutako hainbat erabaki jaso egiten diren. Hau da, gure hizkuntza guztiak jasotzen dituen marko integrala da. Hizkuntz proiektuaren magalean, euskara beste hizkuntzekin ukipenean, euskaran ardaztutako eleaniztasuna dugu helburu. Zer ekarri die ikastolei hizkuntz proiektuak? Komunikazio eremuaren deskripzioa. Hizkuntz proiektuak hizkuntzen garapenean eragiten duten ikastolako eremu ezberdinak identifikatu ditu, eremu pedagogikoa, gela barrukoa eta gelaz kanpoko eremuak, eremu instituzionalean barne harremanak eta kanpo harremanen eremuak. Identifikatu ere egin ditu eremu horietan gertatzen diren hizkuntza erabilerak eta horietan parte hartzen duten eragileak. Eta horretaz gain, eremu guzti horietan eragiteko eta eragile horien elkarlana bideratzeko, irizpide komunak definitu ditu, lehentasunak finkatu ditu, eta horiei aurre egiteko jardunbideak ere definitu egin ditu. Azkenean, ideia hauek guztiak ez dira berriak, foronetan aurkeztuta dago eta ezagutzen duzue gure hizkuntz proiektua eta gure mesanotzeko liburua. Liburu hau gure referentea gure gida da. Bertan, zehetasun gehiago jakin nahi duzuenok, bertan dituzue, eremuz eremu, nola eragin behar dugun, eragileen lana nolakoa izan behar duen, eta bar. Ana, zein da Gurutzetako esperientzia? Asko zumeago eta askoz laburrago, ez? Gure atzo Iñaki Martínez Lunak esaten zuen gauzak planifikatu behar direla, baina batzutan euskaldunok ekin egiten diogula eta horrela ziginen gube. Planifikatu genuen normalkuntzako lana, ez? Eta gero, eremu guztietan edo alik eta eremu gehienetan parte hartzeko edo implikatzeko nahi horretan, ikusi genuen iaia gure burua horre agenda 21ekin batera lan egiten, ez? Orduan, horre egiten genuen guk horre urtetan komiki lehiaketa bat, pizka bat euskera ez formala lantzeko, beti gaiak ziren euskal kultura, eta pizka bat tradizioak eta lan ikasleek ikus dezatela, eta momentu baten ikusi genuen, agenda 21ekoek ere zeo zer errotu nahi zutela hor institutuan, eta erabaki genuen batera egitea, ez, aprobetsatu genuen, horretarako ez dakit imaginazioa edo zer izan genuen, ura edo gurasmoa zen lanbideak lantzea, ez, eta horiek energiak eta holako agenda 21eko gai horrekin, eta uztartu genuen errotak, almadiak, komiki baten, eta azken finean esperientzia polita izan zen, ez, eta lortu genuen, gutxienez, erainkorra eta horre bidai lagunak izaten, ez bakarrik izatean. Gero ere, beharrak, azken finean ez dakite, beharrek agintzen gaituzte, eta bizka bat bultzatzen gaituztela, ere ikateak, ez? Azken finan zeo zer egin nahi baldin bagenuen, behar genituen tresna berriak. Egia da, hemen nik uste zaila da verbalizatzeko eta horre egituratzeko, ez? Baina importantea da elkarbizitza berak, ez? Irakasleen arteko sintonia eta argi dago guztien artean ez da hola sortzen, baina batzutan, sortu egiten dela, ez? Eta aprobetsatu egin behar dan. Orduan, momentu baten, empatia sortu zen ikateko arduradun artean eta normalkuntza batzordekiden artean ez bakarrik nirekiko,
Eta orduan, bueno, pues, bai, atara zitzaigun oso proiektu polita, komiki batzuk hor digitalizatu genituen, beste batzuk animatu, eta egia zen, esperientzia politak ikasleke gustorago egon zinen, aritu zirene lana gustora, eta bueno, pues, eta handik, pues, aurtengo ikasturte honetarako berriztatzeko proiektua batera aurkeztu dugu, ez? Orduan, nahi gabe, nolabait esan, bueno, nahi gabe, niot intentzio pizka bat bai egon dela, baina esan nahi dut, ia planifikatu edo egituratu barik zer nahi genuen edo lan, pues azken finean egin dugu zehar lerro bat edo horre lan egiteko nik uste nahiko interesgarria, eta batez be, ez gaudela bakarrik edo ez dugula, klaustrokideak ez ditugula bombardeatzen, orain agenda 21koak hau egingo dugu, orain momentu horretan zara normalkuntzakoa, orain irakasleak egin behar dago ez dakiz zer ikatekoa, orduan, bueno, pues, globaltasun txiki bat eta asko zumeago, baina nik uste lortu dugula. Eta lehen miren, komentatu duzu, zuen eskolan, hizkuntza normalkuntza proiektua beste eskolako proiektu guztiekin lotu duzuela, eta hortik hezkuntza proiektu bat atera dela. Esplikatuko? Bai, bueno, lotu doula edo lotu naixan, lotu naixan gabizela, bai. Momentu enten gure batzordia, ez da bakarrik euskera batzordia, baizik eta, bai, bueno, hemen agertzen da, oin arte mondako pausuak, bai, urrengoa. Bai, proiektu globalien bezer dan landu behar dana, pasau, bai. Hizkuntza, bueno, bai, batzordia ez dala bakarrik euskera batzordia, baizik eta hizkuntza lantaldia da, eta gure lana horretan da, lan talde horretan, hizkuntzei dagokixen guztia aztertzia, aztertu ondoren proposamenaken, da, bueno, hori dana landu ez. Hizkuntza eta erabateratuko filosofian ero oinarritxuz, hizkuntza guztiak komunian dauzken arluak aztertzen ditugu, eta horrekin, gero hori da lantzen duen adibidez, ahoskotasunen kasuan, ahoskotasuna lantzeko estrategia desberdinak aztertzen ditugu, baina hizkuntza guztietan baliogarria dielako batzen erabiltzen dienak beste hizkuntzetan erabiltzeko. Testuen lanketarekin berdina, testuek hizkuntza guztietan egitura berdina daukenez, gure helburua da urten txostentxo bat osatzea, nun agertuko dan testu bakoitza zer dan, edo testu bakoitza ekoizteko zer egitura bia da ben, edo ze atal daukan. Beste batetik kurrikuluna aztertu dugu, horre adierazliak eta hizkuntzetako adierazliak eta etara ditugu. Hizkuntza eleanitza, euskara orokorrien euskara indartzeko ekimenak. Eta hor esango neuke, gakua dala beti, lehen esan duten bezala, gure Eulibarriko plangintza hori beti presente izatea, beti beste edozer gauza planteatzen denean, galdetzea euskararekin zeingo, bai. Eta horrekin lotuta gure ikastetxean eskenengo 2 urte honetan lan etxeko modua asko aldatu da. Momentu honetan proiektuetan etxen dugu lana, eta proiektu honek ikaskuntza kooperatiboan oinarritzen die, lehen esan duten bezala ikaskuntza kooperatibo honek laguntzen dabelako, bultzatzen dabelako hizkuntzaren, gure kasuan euskararen erabilera. Ahoskotasuna erligiora joaten ez dien ikasliekin, tailerrak itzen die bereziki ahoskotasuna lantzeko, eta gero, lehen behuztu eta ipatu dutela, gelan eta edozein arlotan euskara bultzatuko daben didaktika jarri du praktikan. Lehen esaten ebana matematikan problemak ebazten, edo edozein arlotako testu bat irakurtzen duenean, beti aplikau edo saiatzi aplikatzen ikaskuntza kooperatibako dinamikak horrek azkenean bultzatzen da delako ikasleak hitz egitera. Lehenengo zikluan zirkulazio libre antolatu dugu, baina arte aurrezkuntzako geletan eitzen zen zirkulazio libre hori, baina oin zertu dugu, zabaldu dugu lehenengo eta bigarren mailetara, eta hor, jolasten edo lanian daren bitxartian, ikasleak pasatzen diegela batetik bestera, aukeratzen da beze jolas ingo dabe momentu horretan, eta hori aprobetxauaz, inklusioaren bidea jorratzen behar dugu, ni momentu enten ni pixa naiz,
eta lehen ipixak bere laguntzak ero kanpoan emoten zitsuan, eta gaur egun bai ipixan laguntzak eta bai ikaslien premia berezizak barruan emoten die. Pentsatzen dugulako ikasleak jarraitzu behar dabela gelako giruan, jarraitzu behar dabela bestiekin elkar trukian, gela batera kanpora etaratziak ez daukala zentzuik, eta orduan adibidez lehenengo zikloko kasuan laguntza horrek zirkulazio libreko ordu horretan ematen ditugu. Gero ikaslien partaidetza bultzatzen daren saioak behantola ditugu, egin ditugu 5 batzorde baten agendago eta bat, aurtengo gaixa mugikortasuna denez, mugikortasuna landuko da, bigarrena gure astarnak batzordia horre ondakinen kudeak eta landuko, hirugarren batzordian patio orduko jolasen antolaketa, erak ikasleak antolatzea itxue hastian 2 egunetan patioko jolasak, eta orduan batzorde bat dauke hortarako, gero beste batzorde bat jangelako arazoak edo sortzen dana konpontzeko, eta beste 5. batzorde bat gelako ordezkariak geletatik eta ekartzen daren kezkak eta zalantzak eta asaltzeko. Orduan horre ikusten duzue, gauza desberdinak alde batetik agendago eta bat ustartzen da, elkar bizitzakin, eta zelanez euskeraren erabilerarekin, ze bestela gisa da oinarte, ez dotzeu lemon ikasliei gelan hitz egiteko aukera, gero esaten dugu erabilera ez dela gareagotzen, baina ez dotzeu lagatzen ikasliei berbaitzen. Geixen bat gu berbaitzen dugu irakasliok, eta hori da modu bat, hori dena puskat geixau bultzatzeko. Eitzen dugu bai ikasturte hasieran elkarbizitza eta euskararen erabilera ustartzen daben hastia, horrekin lotuta. Gero atzo komentautakoarekin lotuta bai teknologia berrixak erabiltzen ditugu euskararen mesederako. Bai, webkuestak eta altxorraren bila, eta olako proposamenak itzen ditugu, horrepe bultzatzen dabelako hizkuntzaren erabilera. Gure ikasleak informazioa bila, beren artean eztabaidatu, adostasunetara llegau, gero horreken aurkezpena egin, gero aurkezpen horre grabau, blogien, dana da katai bat bai, eta bitxartian euskera erabiltzen diardue. Eta ikaslien ebaluazioa itxeko modua behar aldatu dugu, kurrikulunetik adierazleak eta ditugu, eta boletinak aldatu ditugu alde batetik. Boletin horrekin nahi dana da, gurasoei informazio zabalago emotia, baina bestetik nahi dana da bai, gure lan praktika hori aldatzia. Momentu honetan gure boletinetan agertzen bada, ikasleak hipotesisak edo inferentziak egiten dituela, ni irakasle bezala behartuta nago, kontxo, ze da hau, ze enbiakot, berak hau lortu daixen, bai. Orduan, guretako gure lan dinamika hori aldatzeko behartzen gaitxu ebaluazio aldaketa honek. Eta, bai. Izango dizuet, ointxe bertan gidoia apurtuko dudala, eta hurrengo galderaia bloke bada. Da, hizkuntza normalkuntza batzordea. Badakigu teknikarian orden, badakigu nolako izan behar den, ea zer egiten duen edo ze estrategiak dituen proiektu horrera eramateko, baina pertsona horrek, eskola horretan dauka batzorde bat. Eta hurrengo galdera izango da, ea nola osatzen dan edo nola egiten duzen edo zera egiten duzen batzordea osatzeko, zeren arabera aukeratzen dituzue batzorkideak, beste bat litzateke ea oztopoak aurkitzen dituzuen batzordea osatzeko, zein da batzorderen papera ikastetxean, batzorde horretan erabakitzen dena nola sozializatzen dan, nola transmititzen da, nola heltzen da mintegi guztietara, klaustroa eta bar, gero askotan aipatzen dugu familia, ikasleak eta bar. Gurasoak batzorde horretan badauz, ikasleak batzorde horretan badauz, eta bukatzeko batzordearekin eta dana batera erantzun behar duzue, zeintzu dira batzorde horren arrakastatxoaren gakoak. Benetan, arrakastatxoa izateko zeintzu dire gakoak. Igual, hasiko gara, Arantza? Gure hizkuntz normalkuntza batzordea kokatzen da hizkuntz proiektuaren taldearen markoan.
guk badugu dinamizatzaile orokorra, eta berez ere egina da ekimenak eta ekimena horien arduradunak koordinatzea. Beraz, dinamizatzaile orokorra hau zuzendaritza taldeko norbait izateak errestuko luke erabakiak hartzea eta bete araztea. Bera laguntzen dute gela barruko eremuaren dinamizatzailea eta euskeraz biziko dinamizatzailea. Gela barruko eremuaren dinamizatzailea konpetentziatan oinarritutako kurrikulum lanetan eta metodologietan eskarmentua duena da bereziki hizkuntzaren ikuspegi komunikatiboan, eta bere lantaldean bai hizkuntzetako irakaslez laguntzen da eta bai beste arloen irakaslez osatzen du bere lantaldea. Berarekin batera euskaraz bizi taldea dago, non dinamizatzaile orokor bat dagoen, bera ere lagundu egiten da eta etapa ezberdinetako irakasleez eta baita gelaz kanpoko ekintzen arduradunaz. Gehien bat eskolaz kanpoko eremuan eragiteko, hiztun neurketak egiteko, esku hartza eremuak proposatzeko, eremu horien jarraipena egiteko eta puntualki ere ekintza osagarrietan gela barruan ere. Beharren arabera, beste bi batzordeak egon daitezke, ikasleen batzordea eta gurasoena. Ikasleen elkartea euskara gelaz kanpoko eremuan sustatzeko eta bultzatzeko estrategia oso balioagarria da. Gehienetan derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleez osatu egon ohi da, bere eragina esparruak gehien bat sarrera irteerak, pasabideak, jolastorduak eta puntualki gela barrua dira. Kanpaina ezberdinak begiratzen dituzte, egun berezietan, abenduaren 3an, euskararen egunean, edo jolas garaietan, eskolaz kanpoko tailerretan. Baina beraiek dira ikastolako euskararen erreferente ikasleen artean, ekintzen dinamizatzaileak. Eta baita egiten duten beste zeregin bat hiztun neurketak bideratzea izan ohi da. Gurasoen batzordea ere, zenbait ikastolatan artezkaritzako gurasoak dira, eta hizkuntz proiektua eta urteko plana aurrera eramaten laguntzen dute, eta beren lana bi ildotik edo bidera daiteke. Batetik, gurasoen hizkuntza maila jasotzeko, ikastola askotan adibidez, gurasoek seme-alabekin erabili dituzten esamolde horien itzulpena jasotzen duten orritxoak banatzen zaizkie, edo ikastaroak antelatzen dira. Eta bigarren lanildoa izan ohi da euskara indarberritzeko begirako ekintzak, bai hitzaldiak, bai motivazio saioak, bai ikastolako hainbat proiekturen aurkezpen saioak. Batzorde arrakastatsuaren gakoak zeintzu dira, nik uste dut elkarrekin eraikitzea. Elkarrekin eraikitze horretarako, hezkuntza komunitate osoko partaideak, irakasleak, hezitzaileak, gurasoak, ikasleak, egitasmoaren partaide eta eragileak badirela sentiarazi. Eta nola? Helburuak konpartituz, urteko plana sozializatuz, ekarpenak eskatuz, valorazioa ekarrekin eginez. Eta azken finean presente egon, sistematizatu eta iraun. Nire ustez gakoa presente egotea da. Eskerrik asko. Benetan, geneukan hemen ideia batzuk, gurutxetan eta eskolan eta Helenak ere haien batzordak nolakoa diren, baina ematen duia denbora bukatzen ari dela, beraz, Ulibarrik 15 urte bete ditu, hemen daukagu 4 hizkuntza normalkuntza arduradun, eta Ana, Ulibarri programari zer eskatuko zenioke? Ez dut ezer esan, oraindik. Momentuz ikusita entzun dugu hor krisialdian dela, eta
bueno, pues nik uste gutxienez daukaguna mantentzeko, ez? Eutsi daukagunari, eta, bueno, batez be, nik uste orain begira da, nik uste urte askotan egondala ikasleengan, nire bintzat ez dakit da nire kezka, baina irakasleengan, nino torre, eta horrei begira eta horre baliabideak eskaini, eta, bueno, gogoetak puntuak ere edo gogoetak ideiak helarazi, baina, bueno, momentuz daukaguna ez murriztu. Horre eskatuko nuke neu. Bueno, nik horri antxiko nioke agilean beste bide lagun batzuk ere bilatu behar ditugula. Hemen txanda pasaintzai denbora juntzaigulako, beste gauza batzuk esan barriten, baina leheno ondua ezik eta zikloko norbait. Eta uste irunaldian ere, aizeatela enpresetan eragin nahian, praktikaldien bar dutena ikasliak, pixka bat ingurune hori euskalduntzeko eta bar. Agian ikastetxeak zuzenian izan ordez, ez da hola gaizki, baina izan liteke lagungarri horrelako foro handi bat, horrelako ez dakite, erakunde mailako beste bide lagun batzu bilatzea enpresen artean, enpresa elkarten artean, edo ni zer dakit, beti kejatzea, ni bentsat asko zutzen naiz, ikusten jutenean gure kirolari edo jende famatu ETB-en euskera zitziten, da gero ordera esaldi berian, ez? Agilean, ETB-tik ezin baldin bada, agilean erakunde bidetatik, ez dakit, errealak edo atletik bazkatez, ben bai euskarari helburuk eta gauzak, agilean beste bide batzutatik bilatu, euskarari prestigioa eta beste oihartzun bat emango joten beste bide lagun batzuk, ez? Hori ere interesgarri iruditzen zait. Arantxa? 3 hitzetan, baliabideak ez gutxitzea. Dirua, formazioa, orduak behar ditugu. Bale, eta nik esango neuke, Libarri dizkatzen dutela, oinarte erakutsi da ben hildo berritzaile honetatik jarraitzu da izen, ze kontuen neuki bio, eta eskako astu bihar, 21. mendeko ikaslia dauzkagula, eta gizartia aldatzen daian enean, eskolia aldatu behar dela, eta euskera gure helburu izanik importantia dela euskera hau zela bultzatzen duen. Eskerrik asko. Galdera batzuk heldu dire, baina besteek esan dute bezala, ulibarri.info sartu eta erantzunak hor aurkituko dituzue. Atera hala entzungo duzue Salvadorrek idatzitako bertso batzuk eta Mikel Laboak kantatutako bertso batzuk, ze berak esen hizkuntza normalkuntza arduraduna, baina esaten denean arduradun batek burua, eskuak eta bihotza izan behar duela, berak Salvadorren bere aholkua edo eman zigun. Beraz, eskerrik asko eta hemen kanta entzungo dugu.